Kaixo, honako bideo honetan nahi dut ez egin, baina planteatu ariketa hau, laugarren ariketa, azterketetako laugarren ariketa. Oso bideo normala da. Herrialde bateko gazteen lo egiten dute ordu kopuruak banaketa normala da. Bueno, punto. Bataz besteko ez ezaguna, ez dakigu zein den bataz bestekua, eta bi orduko desbideratze tipikoa. 74 ikasle gaztei galdetzen zaie zenbat ordu egiten dute, eta bataz beste 7 ordu lo egiten dute. Orduan, hau egingo dugu. Hau, Osea, hemen daukaguna da, hau, badakigula lo egiten dutela normal baten jarraitzen. Ze normala bataz bestekoa ez dakigu, baina desbideratze tipikoa bi dira. Lagina, 74 gazte hartzen dute, eta lagin honetan bataz bestekua 7 da, 7 ordu. Zer eskatzen du hasteko? Eta hau da importantea egitea nahi dudana. Zenbatez ezazu gazteek zenbat ordu lo egiten dute, eta hau da importantea bideo honetarako. 4 esangura mailaz. Hau, zer esan nahi du honek? Esangura maila, begiratzen badugu liburuan, hau da, esangura maila da hipotesia. Zei da esangura maila? Aterako dugu adibidez, eta hobe da adibide honekin ikustea. Esaten du, hemen ikusten badugu, 0,85 da hipotesi barruan onartzen eremua. Zer da esangura maila? Honen kanpoan dagoena. Hau da, hau dana bada, batken 0,85, 0,05 da esangura maila. Honetara ezagutzen da esangura maila. Gure kasuan, esangura maila da hau, alfa, gure kasuan alfa da 0,03. Ehuneko hirua esangura maila. Alfa, osoa. Orduan, gure kasuan alfa medios, alfa zati bi izango da 0,015. Hau da bakarrik desberdina dena. Gure kasuan orduan izango litzateke, hemen daukagu, eginda, hartiko dugu alfa medios 0,015. Eta bestela da betiko tratamientoa. Normala da, badakigula, hau, ezagutzen dugula X laginaren bataz bestekua, eta populazioaren bataz bestekua hurbiltzen da ala normal de X laginaren bataz bestezkoa, eta desbideratze tipikoa da, desbideratze tipikoa zati erroen. Hau, operazioak eginda, daukagu hemen 7 eta 0,25. 0,25 hemendik, sortzen da. Orduan ja, margotzen dugu gauzen kanpaia, eta hemen erdian daukagu 7, eta alfa medios esan duguna dela 0,05. Gure kasuan, alfa medios 0,015. Horrekin ja betikoa da. Ateratzen dugu, hau, izango litzateke hemen 0,015, bestia izango litzateke 0,985, hau, horrekin, azala da hau, horrekin dagokion zeta da 2,7, eta da betikoa. Gero kalkulatzeko, isa, beti bezala, zeta bider desbideratze tipikoa izango da zeta 2,7 bider 0,25. Eta hau da 0,54. Orduan, ze tartean egiten dutelo? 7 ken hau, alde batetik, hemendik 7 ken 0,44, hau, gutxi gora bera 6,5, eta bestaldetik 7 gehi 0,5. Orduan, ze
ze tartean egiten dutelo, hau, 6,5 eta 7,5 artean. Bigarrena be oso normala da. Bigarren atala da, estimazioa egin dugu 0,4 orduko errorea lortu dugu. Horretarako, 70 gaztei galdeketa egiten zaie. Hau da betikoa. Jartzen dugu hau, epe. Jartzen dugu hau, errorea 0,4. 70 gazte. Lehen esan dugun azkenean honen normala da betikoa. Normala de bataz betezkoa, baina ez dugu behar. Zelako normala da. Badakigula errorea da zeta bider desbideratze tipikoa. Eta gure kasuan, desbideratze tipikoa da errorea zati zeta. Errorea da, esan dugu dela, segundotxo bat, errorea, desbideratze tipikoa da bi zati erro n, zati erro 70, eta da 0,39. Eta horrekin, badakigula errorea dela zeta bider desbideratze tipikoa, gure kasuan 2,39. Hemendik despejatzen dugu zeta, hau bestaldera pasatzen eta ematen du 1,73. Begiratzen dugu taulan, eta daukagula ze aukera dago zeta 1,70, baino gutxiago izateko 0,95. Orduan, hemen barruan daukaguna 0,95 Beraz, alfa medios da hau, eta konfiantza maila alfa medios da hau da 0,95 da oso hau, dana. Alde hau, hemen daukagun zati hau, da batken hori. Batken hori, batken hori da 0, hau. Orduan, zati hau bebai da 0,0 lau zazpi bost. Zati hau eta hau berdinak direnez, hau izango da hori. Beraz, hemen barruan dagoen azala izango da 0,95, es decir, azal hau osoa zela ken zati hau. Eta geratzen da 0,95. Nahiko ariketa normala arrunta dela, baina batez ere eduki behar dugu hemen zer da esangura maila. Esan duguna. Esangura maila azkenean da alfa. Eta hortik aurrera zati bakoitza izango da alfa zati bi. Hau besterik ez dute esan behar. Venga, gero arte.